Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon eta ongi etorri bigarren kafera. Zer moduz joan da asteburua? Ondo, ajerik baduzue. Bueno, hala bada, sentitzen dut, baina alkohola aipatuko dugu. Izan ere gaur, azaroak 24 ardo beltzaren mundu eguna da. Topa egin edo kozinatzeko aukera ona, nazioarteko gastronomian erabiltzen den edari kutxunenetako bat da ardo beltza, plater asko prestatzeko erabiltzen dena, zapore eta usain bikaina ematen duelako. Baina kontu zibili, osasun adituek gomendatutako dosi txikietan kontsumitu. Pasa gabe. Hori da. Osten ere badakite baina ardo eraten hobeki eta kriskitin, kraskitin, arrosak grabelin ardo eraten hobeki. Donostiako irudamatxo errenderiko kalian. Donostiako irudamatxo errenderiko kalian. Egunez oso triste ibili, baina dantzatu gabi. Badakizu ez zein herrialdetan edaten den ardo gehien? California Wine Instituten ikerketa baten arabera, Vatikano hiria da estatu ardozaleena. 825 biztanle ditu, eta bakoitzak bataz beste 64 litro edaten ditu urtean. Kopatxo bat meza bakoitzean, Asko errazatu behar da hortarako, Bai, apaizan eta ardoaren arteko harremana historikoa da. Ziur Agostino Casaroli oso ardozalea zela. Gaurko egunez jaio zen italiar kardinala, Vatikanoaren eta ekialdeko Europako herrialde komunisten arteko harremanak zuzentzen ahalegindu zena. 1973an Vatikanoko idazkari aurre izendatu zuten. Entzun, Ali Akarrek Juan Pablo Bigarrena aita santua hiltzen saiatu zen gizonak esan zuen Casarolik agindu ziola atentatua. Apaizak elkarren aurka, ardoaren kontsumoa, honek Dan Brown idazlearen liburu bat ematen du. Italia hiltzaileekin jarraituz gaurko egunez jaio zen Charles Lucky Luciano, Sizilian 1887ko azaroaren 24an. Eta nori izan zen Lucky Luciano? Mafioso Italiar estatu batuarra. Antolatutako krimen modernoaren sortzaileetzat jotzen den gangsterra. 1911an atxilotu zuten lehen aldiz, 1915an 18 urte zituenerako bere banda propioa zuen, eta 1920an dirutza egin zuen Amerikako estatu batuetako alkoholaren debekuari esker. Lege horrek debekatu egiten zuen adari alkoholdunen ekoizpena, salmenta eta garraioa herrialde osoan. Eta beraz, alkohol eskasiaren handia zegoenez, gangsterrek diru asko egin zuten. Lucianok eta bere bazkidek New Yorkeko alkohol kontrabando talderik handiena kontrolatzen zuten, Filadelfiara ere edatzen zena. Hain ziren handiak bere konexioak ezen zuzenean whiskia importatzen baitzuen Eskozia eta Kanadatik eta Rona Karibetik. Luciano ere ardozalea izango zen seguru. Loturekin jarraitzeko, ardozaleak eta krimen antolatuaren erakusleak ziren Orient Express pelikulako protagonistak. Gaurko egunez estreinatu zuten filma 1974an. Sidney Lumetek zuzendu eta Albert Finney, Lauren Bacall, Martin Balsam, George Columbus, Jean-Pierre Cassel, Ingrid Bergman, Jacqueline Bisset, Sean Connery eta Anthony Perkins aktoreek antzeztu zuten besteak beste. 1924ko Agatha Christie idazlearen Orient Expresseko hilketa eleberri ospetsuaren zinemaratzea da. Eskulpoagot bere adiskide Bianchi jaunarekin dago Istanbulen Orient Express trenean bidaiatzeko prest. Baina bidaia hasi eta hilketa basati bat gertatuko da trenean. Eskerrak detektibe belgiarra misterio guztiak argitzeko gaiden. Dans ma voix cet accent où se creusent les houes. Je dis oui, c'est la Meuse qui charrie malgré moi ses chagrins d'avant toi, d'avant nous. Dans ma voix, c'est la Meuse qui
cause malgré tout le matin pas toi. Oh les matins surtout. Agian ardoaren jatorriaren misterio argitu dezala eskatu beharko diogu Poiroti. Historialariak ez baitira ados jartzen. Batzuk diote mahatxondoaren laborantza eta mahatxekin egindako edarien elaborazioa Kristo aurreko 6.000 eta 5.000 ingurukoa dela. Eta beste batzuek aldiz, brontze arora arte, hau da Kristo aurreko 3.000 urtera arte, etzela ardoaren benetako jaiotza gertatu. Hala ere, arkeologo gehienak ados daude munduan egin ziren lehenengo ardo ekoizpenak Sumeren, Tigris eta Eufrates lursailetan izan zirela, eta Sumertik Egiptora iritsi zen ardoa. Raimundo en el cierre de fiesta y por eso están llenos de gitanas guapas. Los bancos de hierro en los coches de choque, junto a la caseta, detrás de la carpa. Nos encontraremos a las 9:30. Mirará como un niño subiendo a la noria. Los chicos del barrio están... Garai horretan Egipton gehien kontsumitzen eta ekoizten zen alkoholdun edaria garagardoa zen, baina ardoa iristerakoan parekatu egin zen bien arteko kontsumoa. Nilo errekaren ertzean mahatxondo landaketa handiak egin zituzten eta azkar konturatu ziren negozio handia egin zitekeela ardoarekin. Eta horrela hasi zen ardoaren komertzializazioa, mahatxaren zukua lokatzezko ontzietan uzten zuten fermentatzen hainbat urtez. Orduan konturatu ziren geroz eta urte gehiago egon ontzien barruan, orduan eta ardo hobeagoa lortzen zutela. Gugeu bezala, zenbat eta denboraldi gehiago, orduan eta saio hobeak, azkenean kafea ardoa bezalako xea izango da. Guztetako direak banderatzat jartuta batzuetan urralde okupatua da bezira. Aizue, asko dakite ardoaz Araban, atzo egin zituzten Arabako 323 kontzejuetako hauteskundeak. Haietatik 55 kontzejuk bakarrik aurkeztu zuten hautagaitza. Gainerako 278 kontzejuetan berriz, auzokide guztiek zuzenean izendatu ahal izango dituzte hautagaiak. Aizu eta, Txinan uste duzu ardo asko edaten dutela? Gaur, irratsaioan ara bideiatuko dugu, Jonander Peñagarikano aktore eta musikariaren eskutik. 2013an joan zen lehenengo aldizara eta Txinako Aita Noel bilakatu da. Ez hori bakarrik, aktore ospetsuenekin lanean aritu da eta Txinako komunismoaren mendeurreneko pelikulan ere agertu zen. Bueno, kontu gehiago ere izango ditugu, pelikulak aipatu dituzu, Julen, puri-purian tartea ere egin beharko dugu, gomendioz betetako poltsa dakarkigu. Eta txakurren eziketaz ere hitz egingo dugu eta Kanguneko Xabi Arrese etorriko da horretara. Eta memoria historikoaz ere bai, Guardianes de la Memoria webgunaren arira. Entzuleok, azaroak 24 ditu gaur eta astelena da ongi etorri guztioi, bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok, Julen Goikoetxea Orbegozo egunon. Baita zuei ere. Eta zuekin Goiuri Ezeizarandia egunon. Kaixo. Izketan ari zaizuena, Iñigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 1035 garrena du, goizak 10 eta 16 minutu, azaroak 24, barkatu guiru, urrengo 2 orduetan, zuekin bat egiteko asmotan. Ongi etorri guztioi, naiz irratian zarete, bigarren kafean.
voix, cet accent où se creusent les houes. Je dis oui, c'est la Meuse qui charrie malgré moi ses chagrins d'avant toi, d'avant nous. Dans ma voix, c'est la Meuse qui cause malgré tout le matin patois. Oh, les matins surtout. Et si parfois ce parfum, sans prévenir, revient, j'y peux rien. J'y peux rien. Mon teint pâle, c'est la Meuse. Mes grands yeux bleus de pluie, je dis oui. J'y peux rien. Horrelako giro gozoekin abiatuko dugu gaurko bigarren kafea entzuleok, eta tira, gure txatari begirare jarriko gara, egunon, zer muz zaudete ni oraindik estarri hartuta diote mendik. Animo, gorka. Nere maite duta da naiz irratia. Ze ederra asteburua txoriene hotela gosari ederra, eta ondoren jacuzzi ederra, oparia, hoixe eta atzo, kafe bat debution eta bazkaldu Gasteizen maite ditut Gasteizko lagunak eta gora Araba ahaztua. Gora. Eta eskuminak Josune Belezen Mendizabali. Eharra dantza diote mendik, hogeiko orokortua. Ez da gitmanik, goiurik 3. pausorako uste dute nolaiteko elipsi koreografikoa egin duela. Ari nintzen esaldi baten bila euskaraz nola esaten ote den, eta horrekin hori nuen buruan, eta ezin nintzen dantzarekin kontzentratu. Baina orain... neurgailuan non dago, erdibidea zein da notak neurtzeko eskala. Bosta xola. Lehen 20 zen, lehen 10 edo 14 barruan gebiltzan. Bosta xola digu. 20 zenbatekiko da, esan nahi dute. Gustora geratu zara egin duzun dantzarekin? Ez, inoiz naiz geratzen ni gustora egindako dantzarekin. Gure dantzaren balorazioa abstraktua da dantza bezala. Espazio denboraren koordenadetatik oso kanpo dago Julen. Maximo 35 esaten dute. Beraz, 20ko gaskarra da. 35ko eskala batean, 20ko puntuazioa eman digute. Gainditu, justu gainditu dugu. Justu. 35 nahiko zenbaki xelebrea da, dantza bat baloratzeko, ez? Dantza baloratzeko uste, bai. Edo zer gauza dela xelebrea, ez? Hori da, baina tira, ondo. Entzuleok, maite duten tarteari heldu beharko diogu, eta hortarako, Julen Goikoetxe Orbegozoren maite duta beharko dugu. Begira banik, maite dut agendan izatea asteburu bat inolako ekintzarik edo egitekorik gabe. Izan liteke lan kontua, izan liteke bestelako konpromiso bat, ez dakit, familiako bazkaria daukazu, edo lagun arte batekin bazkari badaukazu, inolako itzorduri gabe txurian dagoen asteburu bat, ez ditut asko izaten, den esaten hasi da urtearen bueltan, beti izaten dugulako, zerbait batean ezpada bestean, eta asteburu hau izan da hoietako bat, gero askotan esaten dunik, asteburutan zerinik espaldin badaukat, igande arratsaldean inaguantable goten naizela, baina aldian behin tartean behin baldin bada ere, horrelako asteburuak oso gustora hartzen ditut, zer egitekorik gabe, egin nahi duzun egiteko moduan izatea, izan liteke mendibuelta bat, izan liteke etxean ezer egin gabe egotea, edo izan liteke azken orduko plan improvisaturen bat, eta asteburua horrelako esea izan da, egi esateko ezer askorik ez dut egin, pare bat mendibuelta horrela larun bat eta igande goizean, eta gero batzo arratsaldean zegoen eskuz binakako pelota partida bat, eta maite dut horrelakoetan ere, pelota partida ikusteko aukera dudanean, lagunekin badago hor, kuarrilatxo bat badaukagu, komentariok eta egiten WhatsAppez, eta atzoko partiduak dena esaten hasita askorako eman zuen, hasieran bazirudien erraz hausiko zela, baina azkenerako emozioa izan zuen, saltxe ere izan zuen, gora berak paileekin, eta horrelako saltxe ere izan zuen, eta maite dut batzo bezalako igande arratsalde batean, horrelako pelota partidu bat ikustea, WhatsAppean virtualki baldin bada ere, kuarrilatxo batekin komentariok eginez. Oso ona. Garaimakurrak aztenako, zer du kantatuko toki bate. Eta zure maite dutago, Juri? Begiran ere, maite dutak gero egingo dugun reportajearekin zerikusi handia du, lotura handia du. Ez dakit irakurri duzuen edo ikusi duzuen Federico García Lorcaren irudi batzuk agertu direla lata zar batean, eta ez duzu irakurri. Bueno. Ni enegoen jabetuta. Nahiko deskonektauta ibili naiz. Lasai. Nik zerbait bai. Kontatuko izat. Agertzen da,
irudi berri batzuk agertu dira, irudietan agertzen da, 20. Hamarkadan, kotxe bat, mendian gora, ez, bihurgune batzuetan, eta kotxearen atzeko aldean, 3 pertsona edo, horrela 3 gizona agertzen dira, eta grabatzen ari denari kaso egiten diote, eta irrifartxo. Eta horietako bat da, Federico García Lorca, eta kotxe hori zen Labarrakarena, eta bazigozten, ez dakit beste herriren batera, antzerkia emanaldi bat eskaintzera. Manuel Menchon zuzendariak topatu ditu, bera ari da dokumental bat prestatzen, Federico García Lorcaren inguruan, eta zer topatu du, Menendez Pidal familiaren etxean, armairu batean, gordeta, bazegoela lata bat, argazki eta pelikulako, material fotografikoarekin, eta zer egin dute, restauratu, eta bizi berritu, eta ikusi ahal izan ditugu, irudi horien segundutxo batzuk, eta, zuzendariak kontatu du, ez, lata iriki zutenean, ez, fotokimikoaren lata iriki zutenean, eta ikusi zutenean negatibo horietan, Federico García Lorcaren aurpegia irrifarrez guri begira, hilak tente jarri zitzaizkiola, ez, kontatzen du, eta egia zen, hori albiste ikusi irakurrita, niri ere, ez dakit sortu dit zerbait, ez, badakizue Federico García Lorca 1936ko abuztuaren 18an fusilatu zutela, eta bere gorpuzkiak oraindik ez direla gertu, eta irudi hauek topatzeak ekarri dit burura, pentsatzen dut, zenbat armairutan, zenbat etxetan, zenbat kaxoi edo zenbat ganbaratan egongo dira horrelako irudiak, eta ez dakigu, eta iraganeko irakurketa berri bat, iraganaren irakurketa berri bat eskaintzen digute, eta pentsatzeak material guzti hori dagoela, ez dakit sortzen didan poza edo tristura. Triste jartzen naiz material hori aztuta dagoelako, baina poztu egiten naiz pentsatuta, joango dela agertzen, pixkanaka ez, kasu honetan gertatu den bezala, eta bapatean iragana ja ez da hain iragana, eta ez da ja hain, ez dago hain ezabatua, ze material berria agertzen joan daiteke, eta kontzeptu hori oso interesgarria iruditzen zait, badakit artxibategietan eta lan egiten duen jendeak, agian askotan ez dugula baloratzen egiten duten lana, baino izugarria dela egiten dutena, eta izu, hemen agertu da, lata zar batean... Lata diozunean, zinema lata batean, pelikula lata batean. Pelikula lata batean. Pelikula lata xar. Ulertzen dela, baina nik lehenengo aldiz entzun dizuenan latarena pixat arraro egin zait, gero konturatu naiz. Atun lata batez. Baina, latatxo bat da baita txikia, Bai. Zintak horrela gorretzen ziren, 16 milimetroko izango da. Ez dakit ez dut ikusi zenbatekoa zen, baina bai, horrelako zerbait izango da, eta zegoen idatzita F.G.L. ez, Federico García Lorca, eta haizu, postu naiz, albiste hau irakurtzean, egia da horrela hildako norbaiten irudiak agertzen direnean, eta gainera irrifartxu agertzen denean, zerbait mugitzen zaizula barruan, are gehiago jakinda Federico García Lorca fusilatu egin zutela, eta etzuela bizitza luze eta zoriontsu bat izan, edo etzela eriotza duin bat izan. Federicorena, beraz, hori nire maite dut da. Goiuriren maite dutaren ostean, nerea, baina gure txatean, orain esan digute, gaur, Kimetz Etxaberen urteak direla. Eta zorion egingo dugu, gure iturria fidagarria dela asumituz. Nik esango nuke baietz, ezta? Nik ez ditut asmatzen, nien naiz joaten esanez. Gaur Maria Cruixanken urte betetze duguna da, jakin gabe. Jakinda esaten dut. Bai, pentsatzen dut, beraz. Kimetz Etxabe zorionak, behondikela, bere proiektuan hitzen artean, protagonista den film labur bat, urrengo astetan egongo da bukatuta, eta gu ikusteko gogoz gabiltzan adira. Jartzen du, 24an bere urtebetetzea izan zen, hasi gaur 24 da, izango da orduan. Izango da. Zorionak eta behondiola Kimetz Etxaberi eta urte askoan. Biharkoa gaurkoa bezala Laguna laiak errona eta kresala
Etorraizea garizumakoa. Nere maite duta labur-laburrean, ez dakit, atzo piragua berria jaso nuen, eta nere jostailu berriarekin gustora asko bilin nintzen zarautzen olatuak hartzen. Ez dakit, zer gertatzen zaion nere piragua berriari, baina uste dut, urtetan ez dudala hainbeste atsegin dut izan Instagrameko story batean, nere piraguaren unboxingarekin bezain beste. Ez da piragua delako inigo. Zerbait agertzen da bideo horretan. Beste zerbait. Zer agertzen da? Deskurrituko duzu. Horregatik eman dio jendeak atxegen. Bai, ama. Misterioa. Benetan? Ez, baina nahi nuen. Flipatzen ari nintzen? Sortu nahi nuen horrelako thriller giroa hemen. Nola zabeten, oso thriller giron etorri zeate gaur, Gero thriller bat gomendatuko dizuedalako puripurian tartean. Entzuleok, bagoaz aurrera eta segituan Jonander Peña Garikano aurkeztuko dizuegu Txinara aktore lanetan joan zen, euskalduna. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Ai, xardango, hau niño no begorik, nondukikatzen mango. Inoiz entzuleok kontatu dizuegu, azaldu dizuegu gure laborategia, gure irrati egiteko txoko hau kale gorrian dagoela. Hementxe alde batean Rondilla kalea eta bestean Arostegieta. Bai, inoiz ikusiko zenuten, akaso mundutik bueltaka, irrati estudioak ere badirela kalean eta badirela horrela eskaparate baten bestaldean, eta guk alaxe egiten dugu, eta jendea etorri egiten da, askotan galdezka, aizue, zer egiten duzu zuek hemen? Bueno, bestelakoak ere gertatzen zaizkigu, Goiuri, fotokopia eske etortzen denik, duela gutxi kontatu zenuen Marokorako girabaimena hemen berritzen ote genuen. Bai, hori eskatu zigoten, nanerako argazkiak egiten ditugu. Aita ere. Zergatik, leku xelebra delako gurea, piano bat daukagu hemen, instrumentu musikal batzuk, kamerak, mikrofonoak, irrati mai bat, eta jendeak ez du erabat ondo kokatzen zer egiten dugu hemen. Eta gure horrengo gonbidatua horrela ezagutu genuen. Bera, sango nuke gizon jakin minez piztua dela, eta bere herrira bueltan zetorrela ikusi zuen, lehenago ikusi etzuen zerbait. Aizue, zer egiten duzu zuek hemen? Ar jakin mina, eta guk ere bai, ze noski jakin nahi genuen, berak ere zer egiten zuen bizitzarekin, eta jakin genuen Txinan bizi zela, aktore lanetan ariten zela bertan, eta etxera bisitan zegoela tarteka egiten zituelako. Ilabete batzuk igaro dira, eta Jonander Peña Garikano bueltan da Tolosara, eta herrian dagoela, bisitan etorri zegu berriro, eta esan dugu, orain honetan bai, entrevistat egin behar diogu, historia bitxi honen protagonistari, Jonander Peña Garikano, egunon eta ongi etorri bigarren kafera. Kaixo, egunon. Bueno, kontatu... Leku xelebre. Bai, ez, uste dut hori dela guztiaren hasiera, ez da, lekua xelebrea dela. Kontatu dugu historia bitxia dela zurea, Euskal Herritarra, Tolosarra zarazu, momentu batean Txinara joaten dena, ordurako musikaria bazinen, soinu jolea izan zara aspalditik, aktore lanak gerora iritsi ziren. Konta iguzu pixka bat, zerk eraman zintuen Txinara? Ni neukan hemen taller bat, eta... itxi nun. Garai baten 28 hola. 2008 hola itxi. Krisisekin. Garai hartan, neukan bidea Txinarea jun. Ni hasi nintzen Txina juten 2004en. Garai hartan jun, eta etorri eonan hiru aste, ozea zerra olakoa, eta geho 2013 junitzen area, eta oain arte hanbizitzen. Urte asko dira Txinan dagoeneko, txinatarraren menderatzen duzu, eta gizarte txinatarrean erabat murgiluta zaude. Hoxe, pentsatzu, zu irla batea juten basea, ezta? Eta han,
zeo zer hizkuntza itzaiten die. O ikasten dezu hizkuntza hore, o... Akabo. Edo ez zaude bertan. Akabo, bai. Eta hoixe da. Aizu ikusi dugu eta laizter gure entzulek ere ikusiko dute. Hemen pertsatu dugu bideo bat, Jon Anderren hainbat lanekin. Ni are eman nun, nire akordeoia, eta egun baten, esan nion, kalea jongo naiz, jotzea pixkoat, taberna batea, eta jarri nintzen tabernan barruan, terrazan. Eta orduan beste, nola esaten da, enkargatu, Bai. ikusi zeidan, eta haitu, eta, ostras, jotzen dezu akordeoia oso polita, eta nahi aldezu, txartela, musiko kallejero izatea. Bai, baimena emango aldiazu. Bai, noski emango izu baimena. Holaxe, tontamente hasi nintzen. Eta hola hasi nintzenean, seitun periodikuk, irratiak, telebizioak, nungoazea, zertan, bam, hola, eta pixkanaka, tipi, nere... Eta geho, batzutan, direktorek etorri zaidan. Pelikula bat ikiko eta... Bueno, saiatuko naiz. Eta saiatu nintzen aurreko pelikula ikien eta bain arte. Venga, uno tras otro esaten din bezala, ez? Eta gustatu zitzaizun. Bai. Posik. Bazenuen zerbait han oso erakargarria zena. Eta da, txinatarra ez den fisionomia bat, bizartxuria, uste beraientzat oso berezi suertatzen dela zure estetika hori, eta hori ustiatu dutela, ez da? Ez da hoi bakarrik. Bakizu, jendea da dan bezala. Eta ni alaitxua naiz, eta ez dauka inungo, eta jendeakin oso libre itzeiten dut, eta lagun pilo bat daukat, txinatarrak, pila bat. Eta batzuk oso importanteak, eta hola pixkanaka, baino, Xoabe? Bai, baino, hoxe, alaia eta tolosarrakean bezala, Zu inauteriaren zena batzen eraman zurekin. Bai. Jakin dut azken bidai honetan inauteritako kantuen partitura batzun eskian ibilizarela akordearekin jotzeko. Bai, zatikan, askenen, ez de topatzen, nire Antiolako partiturak eta kauen soz eskatu nion Isidro Larrañagai, eskatu nion, partiturak eta baldaukazue, bai, juntzaitez eta eskatu eta emango izan, bale, hoxe. Eta partitura horiek lortu dituzu edo ez? Ez, oaindik ez. Lortuko ditugu, bestela helaraziko dizkizugu postaz edo emailez edo han imprimitzeko. Eskarrik asko. Baina izu ikusten ari gara, ikusi zaitugu lehenengo akordoia jotzen kalean, hori da zu kalean jotzen. Baina gero ikusi zaitugu akordoia jotzen ez dakit publizitate lan batean edo pelikula batean den, baina ja akordoia bihurtu da ere pixkat ikusentzunezkorako beste elementu bat. Hor ikusi zaitugu ja fikzioan ere akordoia jotzen. Bueno, egun baten, Andrea esan ziten, hola direktore bat kontaktu jarria zertako eta pelikula ateatzeko egun aniversarioa del comunismo de China. Bai. Eta orduan esan nion, ondo, eta horratean nintzen, area jun, 2 egun jun, grabatzea, eta zinean agertzen naiz minuto bat, olako zeo zer, 2 egun grabatzen, eta asaltzen naiz 3 satitan, 2 oso urruti, baina bestea, pantalla osoa. Lehen planoan. Lehen planoan, ere horpeia eta zoni, ostras, ni naiz, puño. Increíble. Geo, handik, daukat beste lagun bat, granadinoa, Isidro Santos, bea da klarinete jotzen duna, eta esan nion, Isidro, hola daukat eta etorriko altzea eta, bai, jugo naiz. Eta juntzan, eta hango orkestakine jotzen, eta hoxe, pixkanaka, geho, handik, gure herriko periodikuk eta telebizioak eta intziten kriston eta esaten nion, baina gu ez gea ezer, bakarrik hemen gaude zea,
Bai, eonean, baino, egone horretan bide sendo bat topatu duzu. Izan zara, esango nuke, Txinako Santa Claus zoragarriena, irudietan ari gara ikusten, entzuleok, gero eduki hauek ere gure webgunean ikusteko aukera izango duzue, ze benetan merezi du ikusteak zelan egin dituen Jonanderrek, Santaren momentu hau ere oso polita da. Gustaz zaizu. Asko, bai. Bai, ez dakit, zu badakizu, tolosarrak nola gea. Berguenzaik ez daukau, eta oso alaiak, eta beti, hoxe, happy, eta hola xe da. Eta gero berguenzaik ez, eta batzuk esaten ziren, nola jartzen zea telebizion aurren da, kamaran aurren da, esan daukazu, ni, zer? Hoi normala da, zu ez beidatu kamarai. Lotxik ez da behar horretarako, eta... Ez beidatu kamarai, izan zuzean bezala, hoi ez da netzako, eta netzako bai, eta hola. Zein izan da urte hauetan egin duzun lanik kutxunena? Oixe balde duen. Lanik kutxunena, bai, ze asko egin dituzu. Aurten. Urte hauetan, Txinan zaudenetik, aktore lanetan hasi zinenetik. Segura asko pelikula hori, komunismona. I forgot, el nombre, ez dakit, guain. Jonathan Bikote, do you remember the name of the film about Chinese... 1921, mila bedatzen eta hogeita bat. Ja. Osondo, moldatu dugu hemen informazio iturri lehen eskukoak ere baditugu. Bai, horre, nolabait nabari da ez, produkzio handi baten, ondorio dela pelikula hori, eta horrelako lanetan ere beste exigentzia maila bat, akaso, eta... Txinan dauen direktore ospetsuna. Telebizioai, mobioi, zertan gobernotako, eta kontratatu die, direktore ospetsuena, pelikula itxeko, ez dakit ikusita aukiko dezue pelikula hori hemen, baina... 2008 batean estrenatu zen, Shen Dashen... Yanshin Shen Dashenek zuzendua, eta Shanghai nazioarteko konzesioetaz bete-beteta zegoen, egoera tentsua, eta talde gazte batek erabakitzen du, nolabait nazioarteko indarroien segimendu hori hautsi, eta Shanghain elkartzen dira, Txinako alderdi komunista osatzeko. 1900 eta 21 bat, nik ez dut pelikula hori ikusi, baina zalantzari gabe, ikusi beharreko pelikula ere badela, eta ikusiko dugu sari honena, gidoi honenari, saria ere irabazitakoa, Golden Rooster Awards, hemen... Bai. Ez da txantxetako. Ez da txantxetako kontua. Bida, Google Playen esaterako alokairuan badago, ikus daiteke, edota bestela Kiji plataforma txinatarrean, horre doainik eta ingeleseko azpirituluekin. Prime Video mere badago ikusten ari naiz, beraz? Badaude aukerak pelikula hau ikusteko. Eta azken lanen artean, baten bat nabarmenduko zenuke, Jonander, horrela, ez dakit, azken garai hauetan egin duzun zerbait gustora utzi zaituena? Oso gustoa. Azkenen inun, albistea erderaz. Eta behaiek itzeten diate txinoz, eta nik erantzun nuen erderaz. Eta oso polita. Bai. Ez dakit nola esatea, baino, erderaz badakizu, oixe, ni ze esan berdetan, ni Espainiarra naiz, eta noski, zeiten erderaz, venga, pin-pon, listo. Lanerako esan du Espainiarra dela, gero tartekare esango diezu ez ni euskalduna naiz, hori ere. Oide, innadaukate. Hombre, sinizen izut. Hombre, ez. Bai. Argazki bat ere ikusi dut, jarri dituzunen artean, metro batean edo trenean gaztetxo batzukin, ez dakit arropa iragarki bat zen, edo zertzen hori, ez? Metro bat iruditu zaitzela, ez dakit oso tranbia edo zertzen. Hoi da, nola esaten da, estudio bat. Estudio baten. Ez da egitasko trena, zatik nahan ikendie, abioia behar balin bai, montatzen dute, bai, Tita baten, abioia, trena, eta geho, bai, holako astakerik iteko
gustatzen zait. Pianoa jotzen ere ikusi zaitugu, zuk jotzen duzun akordoia pianozko akordoia da, Bai. eta horrek aukera ematen dizu pianoan pixkan moldatzeko bintzat, ez? Bai, hoi, bideo hoi, inun oso famoso aktrizekin, neska hori da oso famosue, eta harritu nintzen, areajut nintzenean, eta behakin, eta oso simple, oso ospetsua, baino beha, Humila. oso simple, humila, jatorra, eta olako gauzak, eta meikauen zoz esan nion, oino, neska honek. Eta geho jendea, galdetzen diate, neska hoi zer, eta neska hoi oso normala da. Jo, oso ospetsua, oso famosua, eta geho inun anuntzio bat, zea, Gonli, kin. Gonli zautzen dezu, Ez? la Jaysa, korrupzion en Miami. Bai, Gonli, bai, mentxe topatu dut, eta segituan konturatu nahi zena. Memoria ez duna geixa, Miami Vice. Bai, egia, bakitzen dan, bai. Berarekin ere lan egindakoa zara. La maldición de la flor dorada ere egin du, bai. Ta, aktor arekin increíble. Kaixo, zemuz, bla, bla, bla. Itzeiten eta oso normala, eta esan nion, mala madre, que te pariu. Oso ospetsua zea, eta zea oso mile eta oso jatorra, eta... Bida, Bueno, ala behar du, ez? lehengunean, haitu nun... Barkatu. Lasai. Ura badalko zuen. Bai, orain txekariko dizu. Kariko izan. Ta, historia bat, iaz pasatako, lehengo azten. Gobernu esan zuen tifoia zetozela, eta ez bialtzeko umeak eskola. Ostegunean. Ostegunean ez bidali, eta ostegunan. Ostegunan etxen gehatu zien. Eta gero esan zien, ostegunean etxen gehatu zeate, ez da, larun batean etoriko zeten oski. Eran ura lasai, Jonander. Auzodek begiak irikitzen, nik baina... Nik gauza bat nabaritu duten jo, ez daukala bueltatzeko asmorik. Hori somatzen dut nik hango kontuetaz eta hitz egiten duenean, uste dut ez daukala bueltatzeko asmorik, ala da. Ez. Bukatuko txiste Bai. historia hau. Eta orduan, esan ziote, Bai, kokatu gaitu entzula berriz ere, aurrak ostegunan ez ziren joan eskolara tifoia arriskoagatik, eta esan zien, orduan larun batean itzuli behar duzue. Hoxe, eta beha esan zion, ikusten dezue, Osea, nola ostegunan ez irjun, larun batean, juntzien, rekuperazio bezala, ez? Hemen gertatu ezke hor, esaten zuen, osteguna tifoia, ostiralean, ez dugu bidalei umeak eskola, azten lehen arte bidali ez. Hoi dago diferentzia kristona hango jendea eta hemengo jendea. Txorradila bat matiu ez, ez badezu bialtzen ostegunean, larun batean, eta jendeantzako oso normala iruditzea. Egin hemen hoi. Zalantzari gabe. Eta bai goiurik zion bezala, ez dugu ikusten Jonander itzultzeko intentzio handiarekin, baina tarteka bisitan etortzea hori bai gustoko duzu Euskal Herriako buelta hauek estimatzen dituzu, eta uste dut tarteka hori ere behar duzula, ez da? Hoize, arnasa pixkoa tartzeko, nere herriko arnasa, ez? Normalen urtero etortzen, oain, azkeneko 3 urte etorginen urtero hilabete hola pasatzea. Eta guztua, mendia jun, eta disfrutatu hemengo, zea. Non bizi zara Txinan, ez du gori izan? Herri izena du Ningbo. Dago, Shanghai alden, ekialdean, ordu pare bat trenen bidez. Goiuri izan du herria. Badakizu zenbat bizan lehituen? Herria. Ezakit esaten. 7,6 milioi. Herrixka? Herrixka. 7,6 milioi ditu Ningbok, bai. Nahiko hiri ezaguna da, ez? Txinan esango nuke hiri garrantzitu xamarra dela. Baino da lasaia. Ez da Shanghai bezala, Shanghai da esplosio bat. Baina Ningbo da lasaia, ez dakit jendea, beste motatako jendea da, geho ez gaude estrangero pila bat, Shanghaien dago estrangeros beteta. Bai. Ningbo ez. Orduan da, pixkoat, nola esaten da hoi,
Mas... Bai, abegitxoagoa, ez pixkate goxoagoa edo etxekoagoa. Bai. Ba, Jonander Peñagarikano, eskertzen dizugu gurekin minutu hauek hartu izana. Ordu gutxitan, justu bisita honen azken txampan harrapatu dugu, ja Txinara bueltan, baina itzuliko zara Euskal Herrira urrengoan, eta etorriko zara berriz ere bisitan, eta hariko gara ardokopa atartzeko baldin bada ere. Obedezu, Vale. Mila esker eta bidai hona izan Txinara bueltan. Zueri, venga, gente, aio, pelaio! Entzuleok bagoaz aurrera, segituan gai gehiago hementxe bigarren kafean Mikel Garikoitzen Maite Ederra kantu honekin, urrengo 2 minututxoak. Lastanetan dedekaikero Noiz bazter Maite zaitut, maite zoratzeraino Ederragorik ez da zuaino Zeurea dut, nik begian argia Da zurekin berriz behain zerdia Bere koloreak ez dira Ez dinorrenak bezala Urdina du begiriz dira Horri berdea da zala Gaua koloreak jatea Horreratzen naiz bakarrik Ez dago zeruko batean Nire hainako bizarrik Maite zaitut, maite zoratzeraino Ederragorik ez da zuaino Zeurea dut, nire gilan argia Bihotzeneko ongarria Maite zaitut, maite zoratzeraino Ederragorik ez da zuaino Ba, Mikel Garikoitzen iraganeko kantua berreskuratu dugu, Maite Ederra zuzeneko bertsioan, hainbat laguntartean, eta Xabier Zubeldi akordoian hemen. Entzuleok aurrera egiteko ordua, 10:50 minutu, oraindik gonbidatu mordoa izango du hementxe bigarren kafean, baina maiketara bidean ere beste hainbat gai baditugu zuekin aipatzeko, eta goiuri hor daukat begira prest. Kontua da ez dugula aipatu, esan dugu gaur ardo beltzaren mundu eguna dela, baina ez dugu aipatu evoluzioaren mundu eguna ere badela gaurkoa. Uste dut gaurko egunez ospatzen dela Charles Darwinen espezien jatorria liburua, gaurko egunez argitaratu zelako, edo Darwinekin zerikusia dauka evoluzioaren mundu egunak. Eta arduan nik pentsatu dut, nien naiz zientzelaria, baina zeburu honetan irakurri dut albiste bat asko gustatu zaidana, evoluzioarekin lotura duena, eta zuekin partekatu nahi dut. Kontua da, Oxfordeko unibertsitateko ikerlari batzuk, badakizu Oxfordeko unibertsitatea oso entzutetxua dela, eta oso ospetsua dela, aritu dira muxua aztertzen. Muxua, kontzeptu gisa. Kontua da, muxua, evoluzioaren ikuspegi batetik, nahiko misteriotsua dela. Ze, berez, Espainiak beste pertsona batekin elkartzeak, ez? Muxuaren keinu horrek ez dauka abantaiarik, espezien ugalketan edo biziraupenean. Are gehiago, arazoak ekar ditzake, ze gaixotasunak transmititu daitezke muxuaren bidez. Hala ere, gizaki gehienok, eta gaina beste espezie, animalia espezie askok ere, izugarri gozatzen dugu muxuekin. Eta mendeak daramatzagu muxuen inguruan idazten, abesten, marrazten. Muxuak berez ez dauka zentzurik, baina asko gustatzen zaigu. Ja, hasteko kontzepturi izugarri gustatu zait. Hau da, zentzurik ez duen gauza batekin gozatzea, ze nik behintzat, muxuekin asko gozatzen dut, ez dakit. Bai, eta nik ere, bai. Ja, muxuak izan daitezke, muxuak horrela morreoa mingainarekin izan behar, nahi kopetan ematen den muxu bat iruditzen zait, oso xamurra. Mingainan ora gozo ere, bai. Hori ere bai. Eta gainera askotan pentsatzen dut, faltan botatzen dudala, zuk gaztetxoa zarenean eta zure lehen
harreman sexuala edo lehenengo koitoa eduki aurretik musuak ematen ordu asko pasatzen dituzu zure bikotearekin. Orain petina deitzen diogun, deitzen zaion horretan, orduak igaro ditu, bai. Gero da iristen denean, harreman sexual, koitoa iristen denean, pixka bat alde batera uzten dela musuaren kontu hau, eta batzutan faltan botatzen dut, nola musukatzen ginen, zagit, 15 urterekin. Bai. Gero badago hor musuekin, pixkat lehen aldiekin zerbait, ez? Norbait ezagutu eta lehen musukatze gara joiek ere oso indartsuak direla eta gero hori ere apaltzen joaten dela. Baina, bai, ze gauza hona musuak. Bueno, kontua da, Oxfordeko Unibertsitatean orain ja ikerketa honetan ondorioztatu dutela noiztik ematen diogun elkarri musu. 21 milioi urte dira musu ematen hasi ginenetik. 21 milioi urte. 21 milioi urte. Pila bat. Kontua da, pentsatzen zela, gizakien arteko lehen musua, 2023an egindako ikerketa baten arabera agertzen zela, Babiloniako buztinezko tablatxo batean agertzen zen irudi bat, bertan agertzen zen bikote bat harreman sexualak edukitzen, eta orduan pentsatzen zen, ordukoa zela, ez? Duela 4.500 urte. Hori zen horrela jasota zegoen lehen musuaren irudi bat. Baina orain, Oxfordeko Unibertsitateak dio, beraiek esan dute, 16,9 eta 21,5 milioi urte bitartean, hor urte asko dira, baina gutxi gora bera hor kokatzen dute, guk esango dugu 21 milioi urte pasa direla lehen musutik eta antza denez, lehenengo aldia da ikuspegi evolutibo batetik azertzen dela musua, eta biologia saieko Oxford Unibertsitateko ikerlariek, horixe, ondorioztatzen dutela, musuak ematen zirela aspalditik, eta txinpantzeek, bonoboek, orangutanek, horiek denek ere, musu ematen diotela elkarri, eta musua dela zerbait historikoa. Badakizu, fíjate, nolabait, selekzio naturalaren eta superbibentziarekin lotura ere badagoela. Ikerketek diote, musuarekin ere zerikusia dauka, baina nola usaintzen dugun bestea, dagoela lotuta bestearen eta gurearen arteko sistema immunitarioen nolabait elkar egokitzearekin. Guk norbait ondo zaitzen dugu eta ondo perzibitzen dugu, nik esango nuke ondo dastatzen dugula. Eta musuan ere eragina handia daukala beste pertsonaren nolait zaporeak, nola sentitzen duzun musua, usaina, azala, hor badagoela lotura sistema immunitarioen komplementazioarekin. Eta, oinarrian, kopulazioaren ostean sistema immunitario elkar ulertuko diren horiek emango dutelako seme-alaba osasuntsuago edo seme-alaba nolabait garaiei bizirauteko gaitasun handiagoa izango dutenak. Eta hortik datorkigula norbait nola usaindu edo nola bizi dugun. Eta oso politia iruditzen zait. Ze ona, dakizu zientzialek zer esan duten, zein izan den ikerketarako lehenengo oztopoa? Musua zer den definitzeak kostatu egin zaiela. Iepa. Ze espezie batzuk aho konexioa egiten dute, badago, aho eta ahoan arteko harremana, baina ez da musu bat. Beste zerbaitetarako erabiltzen dute. Edo batzuetan burruka ere izan daiteke. Ahoaren kontra, orduan hori ez da musu bat. Orduan, kostatu zitzaien definitzea zer den musu, baina definizioa ere, aterote jakinen duzu zer den musu bat? Bai. Musu bat da, ahoko kontaktu ez oldarkorra, edo ez agresiboa, espezie beraren barruan gertatzen dena, Espainian mugimendu apur batekin, baina elikagaien transferentziarik gabe. Ze bestela, elikatu da, eta ez musukatu. Enuke hola pixkat eskatologiko izan nahi, baina ez da lehenengo aldi izango, musuren batean eskadope puskaren bat jantu zuela, entzuleko sentitzen dut. Egia da, aipatzen dela espezie beraren barruan, eta orain, txakurren munduaz hariko gara izketan, eta nik kontsideratzen dut txakur batek musu ematen dizula. Ez? Mingainarekin egiten dizunean aurpegian horrela, ez?
esaten dugu, bida musu, txakurrak, eman musu edo txakurrak musu eman dit edo nadalakoa. Baina entzadenez, zientzialari hauen hitzetan hori izan musu bat, Egia dela ez dela musu, ahoaren kontra ez dela, eta, baina, bai, hori da musua. Hauko kontaktu ez oldarkorra, espezie beraren barruan, Espainian mugimendu apur batekin, ez dakit zergatik esan duten apur batekin, mugimendu asko balin badago, zientzialarientzako ez da musua. Ez, kontua da, ez balin badago. Osea, apur bat zerbaitek egon behar duela. Zerbaitek egon behar du. Eta pixkate egotearekin hasten da musua. Kontua da, badagola jendea, musukatzen duena gutxi hau ikusi nun, ez da gize podcasten zan, pixkat esplikatuko nizu seguraski izango zenean tipa honen izena, baina koste gengo zen guiristea. Nizatzen, behin, musukaztu zutela, badagola jendea musukatzen duela arrai bat bailitzan. Urrulo. Bai, eta katakumea bezala ere, bai. Gogorra bizitza, Espainia pika barrura sartuta. Bai. Bale, horrengoan musu txar bat ematen badizu norbaitek, esan, barkatu Oxfordeko Unibertsitateko zientzialariak ez daude ados egiten ari zaren honekin. Eta listo, horrela bukatu dira, musu txarrak. Are gehiago, Oxfordeko Unibertsitateko ikerlarien arabera egiten ari zaren hau, ez da musukatzea. Ez da musu bat. Nahiko hau, Oso polita, eta nik imaginatzen ditut neandertalak musukatzen, elkarri musukatzen, eta pentsatzen dut. Ze polita, historiak aurrera egiten du, baina ez gara inbeste aldatu. Ez, da gauza batzuk hor nahiko oinarrian daudenak, ez? Musua, ez? Oinarrian elikatzea eta horrelako gauzak, agian poesia handirik ez duten gauzak, bai jartzen gaituztela harremanetan aurreko belaunaldiekin, ez? Baina musua da zerbaitain, ez dakit, poetikoa iruditzen zaidala, ba oso polita ikerketa hau, ekarri nahi nizuen, eta animatu nahi zaituzte, elkar musukatzera esan barruen, baina igual pixa tarreroa da esaldi hori. Esan genezake gizaki denetik, eta lehenagotik ere. Lehenago ere. Askoz lehenagotik. Lehenago ere. Gizakiak izateko bidean hasi zenetik, musukatzen duela elkar. Musua da zerbait ederra, zerbait polita, eta aurrera, musuekin. Entzuleok, goizeko 11 ditugu bueltan, eta azken ordukoaren bila egingo dugu salto segituan Bilboko estudioetara, eta jarraituko dugu gai gehiagorekin hemen txezuekin bigarren kafean. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Naiz irratia, zuk nahi duzunean entzuteko aukera duzu egun osoan zehar. Bai irratia piztuta eta baita online ere. Goizean goiz hasi eta gauera arte, informazioa, musika, kultura eta beste 11 gai jorratzen ditugu zurekin. Egunon Euskal Herria. Goizeko 8 eman berriak egunon daizula. Egunon guztia. Arratsaldean. Arratsaldeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. Irratia.naiz.eus webgunean sartu eta goiko banerrean agertzen den zuzenean entzun botoia sakatzen baduzu, une horretan bertan eskaintzen ari garena bertatik bertara gozatzeko aukera izango duzu. Zer zarte, kamionetan, kamioian ere musikakin eta juten diran eta bai. Ez dakit, korri pixkat ere egin beharko du, ze gainera Goiuri azken aldien entrenatzen ibili da, eta uste dut. Demora guztin ez du balio, kamionetan sartuta. Ilusio guztienak animatzen diteu korrika egitea. Joaten zaren lekura joan da, eraman ezazu naiz irratia zurekin. Aizu, baltzenekien oraindik ere hipoteka gastuak erreklamatu daitezkeela? Etxe bizitza bat erosteko hipoteka bat sinatu bazenuen 1995 urtarrila eta 2019ko ekainaren artean, jar zaitez gurekin harremanetan eta erreklamatu alizateko behar duzun dokumentazioa zein den esango dizugu. Informa zaitez, konpromisorik gabe. Emma abokatuak, 611, 411, 868. Zara konturatzen, iaia, noiz datorren aldaketa, bateria batetik, organiko gotik, elektronikora pasatzen dira. Eguerditan irekitzen dugu musikariako mikrofonoa. Euskal musika eszenaren berritasunak ardatz. Kaixo, Fermin. Opa, kaixo. Aritz Artola, Gabon. Kaixo, Gabon. Bide Hernando Muñoz, Inigo Etxarri Sistiaga, Gabon.
Gabon. Gabon. Aurkezpen berezirik ez du behar, baina aurkeztuko dugu Ruper Ordorika. Hemen daukagu gurekin Gabon, Ruper, zer moduz? Ondo, eskerrik asko. Josune Arrakistain eguerdion. Kaixo eguerdion. Zer moduz zaude? Oso ondo? Bai, egualdion, Naiz irratia. Kirolak karri ohi du maiz. Baina gaztitik ere badu. Kirolarian denak hartzen ditugu egunero. Astelehenetik ostiralera, arratsaldeko 3:00 aurrera, Jon Garateren eskutik, kirolaria. Naiz irratia. Entzuleo goizeko 11:03 eta orain bai, bagoaz Bilboko estudiotara azken ordukoaren bila, Itxaso Leon, egunon. Kaixo, egunon, azken ordukoari dagokionez, kontatu dezakegu Save the Childrenen txosten baten arabera gazten 170 eta mutilen 175 ez dutela identifikatzen interneten sexu edukia saltzea, sexu esplotaziorako modu bat bezala. Erakundeak gehien kezkatzen duena da OnlyFans bezalako plataformei adin txikikoentzat egiten zaien publizitatea. Erakundeak astelehen honetan argitaratu duen autoesposizioaren trampa txostenaren datuak dira. 1000 gazteri baino gehiagori egindako inkesta baten bidez, ingurune digitaleko sexu esplotazioko dinamikak eta dinamika hoiek errazten dituzten plataformak aztertu ditu. Hoien artean daude sugar dating deritzen webguneak edo OnlyFans bezalakoak, erabiltzaileek sortutako edukietarako sarbidea eskaintzen dutenak sortzaileei kobratzeko aukera emanez. Hala, 10 gaztetik 4 aitortu du 18 urteak bete baino lehen bideoak ikusi dituela eduki sexuala salduz plataforma digitaletan dirua nola irabazi azaltzen dutenak eta 2,5% adierazi du horren truke dirua irabazi duela adingabeak izanik. Horrek esan nahi du 40 gaztetik batek sexu esplotazio digitaleko esperientzia zuzena izan duela 18 urte bete aurretik. Gainera 14,4% erantzun zuen hori egin zuen norbait ezagutu zuela eta mutilen 45% eta galdetutako nesken 49% baino gehiagok sugar dating delakoa zerbait positiboa zela zioen publizitatea aurkitu zuten sare sozialetan adingabeak zirela. Gogorekarriko dugu ere gaur goizean aipatutako beste kontu bat, Imanol Pradaresek iragarritako konpromisoak gora bera, Mikel Torres PSeko lehendakari ordeak Espainiako gobernuaren bozeramaile lanak egin ditu astelehen honetan. Estatutua aurten ere ez dela osatuko esateko. Zailtasun teknikoak aipatu ditu eta lehenbailen izango dela esan du. Ez dela denbora arazoa ere azpimarratu du Onda Baskan, presak garrantzitsuak direla, baina negoziazioak ondo egitea ere garrantzitsua dela Euskal Autonomia Erkidegoan zerbitzua estatuan bezala edo hobeto emateko. Bere sailaren mende dagoen blokeari dagokionez, uste du litekeena dela abenduan zehar batzorde mistoa deitzea haren eskualdaketa onartzeko. Eta amaitzeko informazio praktikoari dagokionez, esan behar dugu goiz korapilatxoa izaten ari garela Euskal Errepideetan, esate baterako goizeko 8 aldera izan den ibilgailu askoren arteko istripua N bat errepidean, Iruraldean eta Irungo norantzkoan, 5 zauritu utzi ditu istripu horrek, eta gainera errei bat itxi behar izan dutenez, autopilak eta esanguratsuak sortu dira, dagoeneko gutxitu doazenak, eta bestalde oraintxe ere sortu berri diren pilaketak, kasu honetan AP8ko 0 kilometroan Irunen eta Baionako norantzkoan adiberaz. Puntu horietan 12etan jarraituko dugu informazioa berritzen. Eskerrik asko bai Itxaso Leon, aurrera egingo dugu eta esan da bezala 12etan informazio gehiago. Hementxe Naiz irratian gu gonbidatu aurkeztu behar dizuegu segituan entzuleok, goizeko 11:07 minututara doan goizeko 11:07 doan honetan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, Bigarren kafea. Txakur famatua da izena dau blanko, ez dauka minpekorik hartua badauko, hartuakin bakarrik ez dala kontentu,
auzora juan eta oiluak janditu. Txakurren inguruan hitz egingo dugu datozen minutuetan bigarren kafean. Beti esan izan dugu saio honetan txakurrak gustatzen zaizkigula eta ziur gure entzulen artean ere badirela txakurzaleak direnak eta gehiago esaten hasita txakurren bat ere badutenak. Gero eta txakur gehiago dagoela esaten da eta noiz edo noiz egokitu izan zaigu txakur jaberen eta txakurrak hain gustuko ez dituen norbaiten arteko eztabaidaren lekuko izatea ere. Txakurren eziketaz arituko gara eta horretarako dakitenen gana jotzea pentsatu dugu. Xabi Arrese, txakurrak ezteko eta bizitzeko Kangune zentroko kidea da eta berarekin arituko gara datozen minutuetan. Xabi, egunon eta ongi etorri bigarren kafera. Egunon bai, da eskerrik asko ondeitzea, tio. Zer moduz gara? Ondo, hemen gaina babesen, hobeto. Bai, kanpoan dagoen giroarekin alderatuta. Xabi, berehala hasiko gara zuek egiten duzuen lanaren inguruan, baina gonbidatu guztiei galdera pare bat egiten dizkiegu. Entrevistaren hasieran eta horiek oiurik egingo dizkizu. Bueno, nik bi galdera egingo ditut, baina zuk bakarra aukeratu behar duzu erantzuteko. Vale. Lehenengo galdera da, orain etorriko balitz, zinema zuzendari bat. Eta esango balizu, zure bizitzari buruzko pelikula bat egingo dut. Ego. Baina pelikulan ezin dut kontatu jaio zinenetik orain artekoa. Pelikulan zure bizitzako etapa zehatz bat bakarrik kontatuko dut. Galdera da, ea ze etapa aukeratuko zenukeen, gero horrela pelikulan ikusteko. Hori da lehenengo galdera. Eta bigarren galdera da, eta hau ea usartzen zaren erantzuten, gonbidatu gehienek beste aukeratzen dute, ea nola irudikatzen duzun edo nola gustatuko litzaizuken izatea zure funerala, zure hileta. Beraz, nik biak bota ditut, pelikularena eta hiletarena, eta esan bezala, zure esku bietako zein erantzen. Hori bai nula espero. Ez, nire pelikulana adibidez, nik usten dut Kangune irikia aurreko ziklo hori, lehenengo txakurrekin egin nuen rekorridotxo hori, eta gero irikitzeko abentura guztioik, eta lehenengo urtea, eta nik usten dut hori izango litzekela gorra, politxe, eta gero abeida eman diten gauza ona. Zoragarri. Bi galderen tarte hau erantzun da, orain galdera serioagoak Julenek egingo ditu. Serioak edo ikusiko dugu, nondik nora joaten den. Xabi, esan dugu txakurren eziketaren inguruan arituko garela, ez dakit txakurren eziketa horrela bote pronton entzuten dugunean, eta txakurreaz askorik ez dakigunean, etortzen zengu lehenengo ideia kaso bada, ohitura txarrak dituen txakur bat zuzentzearena. Baina uste du txakurren eziketaz ari garenean askoz kontzeptu zabalago batetaz ari garela, ezta? Konta iguzu pixka bat zer den. Dudai gabe, gaina eske horre badau, arazo bat kalen jenderi pixka bat bertigo ematen dio eziketa edo adiestramentu hitzek, ze pentsatzen da oso kasu konkretu dira zuk esan dezuna. Igual arazoak ematen dituna, agresibitatenak, bildurrenak eta hori dena, eta ez eziketa fase bat txakur batei eman beharren dau, baino beharrez. Osea, azkenen naizun bezala deitu, nahi bari mazu beste hitz bat inventauko du, baino gu txakur bat gure bizimodua ekartzen daunen, naiz txakur kumea izan, edo heldua izan, txakurrek dauketen bizimodue, eta guk pertsonak daukeun bizimodue erabat desberdinak die. Bale, orduan, bai behar dute txakurrek prozesu bat, nun gure gizartera modu egoki baten sartzeko. Claro, bestela zergatik txakur batek ez zio ume bati bokadile bat kendu behar, beraien mundun hori posible da. Edo frontoi batea jun eta pelota daude korrika eta zergatik ez zio kendu behar pelota. Orduan, esan nahi dut, bai behar do txakur batek eziketa puntxu bat arazoik ez emateko, ez kure etxen eta ez kalen. Eta jenderi horrek bertigo pixkat ematen dio, baina gaur egunean daune taburrekin limite edo korrekzio hitzek ezin dira erabilita, izan dute mezala suerte. Ez balin badiozu, aizken erakutsi behar zer daun ondo eta zer daun gaizki, suerte. Eta esaten ari zarenaren bidetik, Xabi, ikusten dugu ekuazio horretan txakurra eta txakurra ezitzaileaz aparte, txakur jabere sartzen dela. Dudai gabe, bai. Gu gainean normalen behintzet hautza juten dienen, saiatzen gea behintzet aldan gutxina ikutzen txakurre, ikutxu entre komillas. Osea, gu saiatzen geana da txakur jaberi erakutsi, nola kudeatu situazio bakoitze, bildurrek ematen dizkione situazioak, ezautzen ez ditun situazioak, eta olako gauzak nola lortu komunikazioa hobetzea txakurrekin, prozesu bakoitz hortan laguntzeko eta erakusteko, zer daun ondo eta zer daun gaizki. Kangune zentro aipatu dugu, zu zeuk ere goiurik egin dizun galderan aipatu duzu, hasierako garai haiek, konta guzu, noiztik zuk txakurrekiko harremana eta nola izan zen Kangune martxan jartzeko ideia hori? Izan zen, nire anaien gati gaina, ze betik izan nahi izan nun, ukina izan nun bulldog bat, eta inoiz situazio desberdinagatik, inoiz ezin txakurrik euki, eta izkenen lortu nun, situaziogatik bakarrik etxen, eta esan nun animatu inbar naiz hartzea ja.
eta nahiek esan zin, bueno, erregalatu zin kurtxo bat, lehenengo pauso horinak, eziketa prozesu horinak, arazoik ez emateko, da gero, bueno, gurason etxea eta ekartzeko, eta hori dena. Eta hori zantzan, ikut jo nindun barrun, hasi nintzen ikusten, ze aukera ematen ditun txakur bat ondo eztek, eta ondo komunikatzek behakin, eta hasi nintzen, prozesu ez da, geroz eta gehi hau eiken, zer ni optikoa naiz, ni optiko bezala lan eiken un orduan. Orduan, hasi nintzen, profesionaltasun kurtsok eiken, gehi hau hobikatik, onta dedikatzeko baino. Eta izkenen bukatu nintuen prozesu guzti, esan sakabo, onta. Bai. Eta behin kangune martxan jarrita, pentsatzen duzuk esan duzu, formakuntza bat badagoela, baina jasotzen duzuen kasu bakoitzetik ere, zerbait ikasiko duzu, ez da, txakur bakoitza mundu bat izango da, txakur jabe bakoitza mundu bat izango da, eta pentsatzen duzuentzako ere badela etengabe, formatzen baino gehiago etengabe gauzak ezagutzen, gauza berrik ikasten joateko modua. Bai, ze azken baten txakurre dauketen gauzik politxena da, bakoitza erabat desberdina dela. Bestena. Osea, badau mito bat gaina, jende pentsatzen dora, panpinantzeko dela, denak igualak die, eta niretzako hori ez da litzeke politia izango. Osea, nahi guztan zaitena da, txakurrek izatea bakoitzak bere nortasuna dauke, bere karakterra dauke, eta orduan, karakter bakoitz horri erantzun bat eban martzaio, eta erakutsi bartzaio nola kudeatu. Claro, hori da politia, txakurrena. Baina egia da, igual, arrazaren arabera ezaugarri batzuk bai errepikatzen direla, edo hau eren mitoa da, ez dakit nik entzuna daukat, jaskiak, ez dakit, ez dira ondo moldatzen umeekin, eta aldiz labradoreak, bai, edo horrelako gauzak badaude? Izan daiteke zerbait, baina ez jendek pentsatzen duen bezala. Hau da, bakoitzak, logikamente, arraza bakoitzak bere karakteristikak eukiditzazke, baina egidana da, sozializazio fase baten, horik pixka bat kontrolatzen ikasi daitezkela. Beti geukiko do, karakteristika antzeko bat, hau da, logikamente zuk esan dituzuna jaski bat eta labradore bat ez die berdinek, hau da, jaski batek beti geukiko do autonomi puntu gehiago, eta labradore bat izango da, un eterno katxorro beti daula eta tontakerik egin orduan. Badau zerbait, baino gehiago da, baita guk nola eamaten ditun lehenengo fase horik. Nik pertsonal, osea, bakoitza, txakur bakoitza hartzen dut, bere nortasunakin, karakterrakin, hori da puritxe. Xabi, hasieran bertan esan duzu, eta utzi duzuela lerroburuetako bat badela, txakur guztiek behar dutela heziketa prozesu hori, egokitze prozesu hori. Orain, nola baitera adibide praktiko bat, edo nik txakur bat daukat, eta berabakitzen dut zuenera jotzea, zuen zerbitzuetara jotzea. Iristen naiz zuen gana txakurarekin, eta nola hasten da prozesua, nola izaten dira lehenengo urratxoiek? Lehenengo galdera egiten detena da nik, lehenengo ondo galdetzen diet, aber realmente prest dauden, beraien, osea, zuen bizimodua aldatzeko. Azken baten txakurek aldatu inbartzaiu guztiz bizimodua. Eta hortikan aurrea, nik asko insistitzen detena da, ondo aukeratzea ze txakur tipo hartu nahi dezun. Eta horrez naiz sartuko erosi erraza konkretu bat, adoptatu eta holako gauzak. Baizik eta nik batez ere galdetuko dizutena da, baina ze bizimodu guki nahi dezu. Mendia asko jo nahi dezu, interaktuatu nahi dezu asko txakurrekin, nahi dezu izatea konpaini bizka bat eta gero txakur parke batea eman beste txakurrekin jolasteko, eta horren arabera aukeratu txakurre. Bai, hortan nik inzidentzia asko ematen dut. Ez hartu txakur bat hartzeagatik edo interneten ikusi dezulako biaze politedan. Edo ze aztik dien. Border Colliekin gertatzen dena, eske son muy inteligentes. Hanik asko izaten dut, masketu. Puntu askotan masketu, orduan, alde hortatio asko egiten dut. Eta gero hortikan aurrea, aholkatzen duten asko da, etxea moldatu, eta gero ikasi pixka bat, lehenengo egun horik, zuentzako goxogok izateko. Ze lehenengo egun horitan, astentzea gero, elkarrekin bizimodu bat sortzen. Eta gero aipatu duzu baita ere, esan duzuna ez, esate baterako txakur batetzako normala da, pelota bat ikusten duenean, pelotaren atzetik korrika joatea, edo janari ikusten duenean, janari honen bila joatea. Behin, heziketaren barruan, ez dakit lehen da bizi txakur jabeak berak esperientzia horiek bizitu behar dituen, eta gero hortik abiatzen den egokitzapen hori, edo ja lehenago horiek esperientzia hori bizitu horretik hasi behar den egokitzen. Karo, hor dau, niretzako bentze eta katx nagusia hori izaten da. Jendek itxoitzen dola arazo bat eotea, gero hori zuzentzeko, modifikazion de kondukta edo esaten dana. Eta guretzako bai, egin daiteke, baina realmente itxusigoa da eta lanketa handigoa da. Orduan, guk hasieratik, naizta etorri txakurkume batekin, heziketa basiko bat edo, oinarrizko heziketa bat eitea, guk hor erakusten ditugu jolas, modu bat esateko jolas desberdinek, txakurrei irakusteko zer daun ondo, eta zer doan gaizki. Orduan, horik behin jolas bezala erakutsita, guk hitz horik magiko bihurtzen ditugu. Ez batek sentidu eukitzen do.
Zer jende asko esan du, ez, nire txakurrek badaki zer dan, ez, zure txakurrek badaki asarra bintzela. Ez daki oso ondo zergatik, baina, orduan, guk olako gauzak eta egiten ditugu, planteatzen ditugu, ariketa desberdinek, txakurreri irakusteko zer nahi daun, kapturatu egiten deu, kondukta konkretu hori, eta gero baita kapturatzen deu, beste kondukta batzuk, ez ditugun nahi errepikatzea. Baina jolasen bitartez. Kangune.eus webunean daukazue, zuek eskaintzen duzuen zerbitzu guztien inguruko informazioa, heziketa aipatu duzu, eta zuen webune horretan ikusten ditugu 3 heziketa plan ezberdin bezala, oinarrizko heziketa egoitzan, eta heziketa aurreratua. Bakoitzaren inguruan nola saldu zenuke, zer da bakoitza? Oinarrizko heziketa da, pixka bat oain arte komentatu detena, ez? Osea, azken baten elkarbizitza on bat sortzea, edo gizarteratze prozesu on bat eitea. Hau da, komunikazioa asko lantzen dugu, eta eskaintzen dizkiogu binomio ditzen zaiona, pertsona eta txakur bakoitzari, egunerokotasunen aurkitu ditzazken situazioak ondo kudeatzen. Gero abei da, txakur horrek ez eukitzeko bildurrek, ez eukitzeko reaktibitateik, eta holako gauzak, hau da, oitu arazi egiten ditugu, kotxeta, treneta, bildurre eman deiken zer gauza, eta orduan hori da oinarrizko heziketa bat. Sokatik ondo tiatzen, ze txakurrek askotan tiratzen dute, gaizkin deulako prozesu hori, igual erakotsi deulako etxetik hartu, eta terraza bateak jute, orduan tiatu ingo doera bezala. Orduan, holako gauzakin asko egiten dugu. Hori da oinarrizko heziketa bat, gizarteratze prozesu on bat eitea eta elkarbizitza sano bat eukitzea, obentze saiatzea. Gero bigarna heziketa egoitzan jartzen duen zerbitzu hori izango litzateke? Hori, azken baten, eta egia da nahi gutxina gustatzen zaitena dela, ze azken baten horre guk eskaintzen duena da gurekin gelditzea aste pare bat, minimo, segun ze kasuki, baino, bai minimo, eta guk egiten dugu oinarrizko heziketa hori, azken baten guk, logikamente, esperientzien bitartez erresago ingo deulako. Baina, niretzako hor gertatzen dena da, gero, txakurre entregatzeko garaien, nik naizta klienteri bideo pilo bat bialdu, ze ondo portatu dan bere txakurren erekin, gero, pertsona horrek ez balin baditu jarraitzen nire pauta berdinek, iraungo dio heziketa horrek, beste aste pare bat, gero portatu ingo dalako, logikamente. Orduan, olako kasuk hartzen ditugu, reaktibitate edo agresibidade edo bildur kasuk eskutatik asko alde indionan. Orduan, iten duna da base hon bat eman txakurreri, eta ja hortikan aurrea lantzen hasi jabekin, pertsonakin. Eta prozesu hauetan esaten ari zarenaren gandik garrantzitsua da, ez? Txakur jabeak ere prozesu hori bizitzea. Garrantzitsua ezinbestekoa, esango du? Ezinbestekoa, bai, ez gero azken baten txakur hori ezan erekin bizi behar. Txakur hori gero bueltatu behar da, bere jaben etxea, familia horta, eta orduan, oitura horik zuzendu barren daude, karo. Horrela, Xabi inork entzuten ez gaituela, nor behar izaten du egokitzapen gehiago, txakurrak edo txakur jabeak? Ez da ungo du galdera retorikoa izango da, ez da? Eta gero, heziketa aurreratu ere, eskaintzen duzue. Bai, hor azken baten hor sartzen da pixka bat gaina, niretzako politiagoa izango dana, bai? Hau da, jarri dizkiogu base hon batzuk txakurreri, edo simplemente etorri dan pertsona horrek badauzke base batzuk onak, baina ez daki nola interaktuatu edo nola gehiago komunikatu txakurrekin. Orduan, guk hor gehiago lantzen gena da, hori, jolas desberdinen bitartez, kirol desberdinen bitartez edo, erlazio hori hobetzea. Ze azken baten, guk olako gauzak eta geroz eta gauzak gehiago interaktuatu txakurrekin, orduan da relazio begoa aukiko dugu. Hor, askotan komentatzen duten bezala, nik nire txakurrei inoiz ez ziet sogakin erakusten jun. Ez da behar izan, azken baten, ze dauket, horren besteko beraien bete beharrak dauzket horren asetuta, nik soka bat jartzen barin badiat, igual jungo diela, sokakin edo sokai gabe. Orduan, pixkat hortan zentratzen gara, ezken baten, die pertsona batzuk gehiago interaktuatu nahi dutenak beraien txakurrekin, igual ez zuten mundu hori ezautzen, eta orduan, zentratzen gara asko, hori, obedientzi, pixkat abantzatuko bat. Kirolakin, jolasakin, eta holako gauzakin. Hor ere pentsatzen dut, gizakiak berez badu, joera hori, norbaitek gauzak nola egin berritugun esaten digunean, ez gara, txakurra bezain hotzanak, eta hor ere pentsatzen duzuek bere ala konturatuko zaretela ez, nor dagoen benetan prest egokitzapen horretarako eta zuengan sinisten duena, edo nor dagoen erreparo gehiago horrekin bezala. Bai, hori seitun ikusten zaio jenderi, baina gure arlon bai, baina edo zain arlotan baita, horre askotan esaten den bezala, kalen, daude farmazeutiko asko, futboleko entrenadorek, ingenieriok, denetik daukalen, orduan, bai, hautza juten dianetan, askotan igual itzaiten hastentzea hori janakin da bezala. Guk hasieran erakusteko garaien jana erabiltzen deu, baina ez da nik nire txakur bat ieziot bizi guztin tortzeagatik saltxitxa puske bat eman behar.
Baina erakusteko garaien bai erabiltzen da, orduan, hor seitun ikusten zaio jenderi, janakin erresa, bueno, bai, etorri balin bazea da janakin ez dezulako lortu. Orduan, hori da, eta hor zuen webgunean ere, esaldi bat badago interesgarria dena, txakur beldurtia gehi txakur desorekatua, txakur oldarkorra dela. Eta askotan, txakur bat ere, txakur jabearen gandik jasotzen dituen mezu okerrek ere, okertuko dute txakur bat bera. Asko. Bai, azken baten horre kalen ikusten dien txakurrin seguro edo bildurtik gehienak, logikamente bai daukete genetik aldetik inseguritate puntu hori, baina hori gehienetan behintzet guk areagotzen dugu. Hori nik ez kulpa bezala esan nahi, esan ziot, inorri bronka botan nahi, baina azken baten situazio horik eta ez ondo kudeatzegatik bilakatu dugu pelota bat geroz eta ondigoa. Hor jenderi azten zaiona da, guk txakurkume bat ekartzen daunen, txakurren mundun kotxe bat zer dan ez daki. Osa, ez daki zergatik kaja magiko hori moitu egiten dan. Edo ez daki zergatik biziketa bat, inongo usaiik ez dauken biziketa batek, zergatik horren azkar juten dan. Da, olako gauzakin ezkenen, txakurre bildurtzen balin bada, eta guk situazio hori ez balin badeu, ondo kudeatzen, ez balin badio erakusten txakurreri, gure bizimodun, gure gizarten normala dala, ba, azkenen sortuko ditugu inseguritate horiek geroz eta ondigok, eta ja, heldutasunea iristen danen, ja izango da txakur bat, desekilibratu komentatzen duten bezala. Orduan, holako gauzakin, bai, bilibarren dago pixkat kontugokin, eta kendu ezik eta hitzorri horrenbesteko importantziez, bai, erakutsi barren zaio. Claro, gure gizarten gauza pilo bat daude, txakurrek ulertzen ez dituztenak. Hor, egia da beste puntu batzutan eta komentatzen duten bezala, guk bizta daukeun bezala, zentzu printzipal bezala, guk biztakin ikusten deu, nik hemen frenten dauzkezuen paietan eta kolore tono desberdin guztik biztatkin hartzen ditut. Txakurren zentzu importantena, baino Jesukriston diferentzikin usaimena da. Orduan, txakurrek sartzen ditugunen gure bizimodun, kotxe batek ez dauke usaiik. Aterki batek ez dauke usaiik, liburu batek ez dauke usaiik. Orduan, azten zaigu potentziatzen fakultate hori, zentzu hori, txakurren lasaiago egoteko gure gizarten. Holako prozesu egiten die, eta usaimenan bitartez baita asko lortzen da, desekilibratu edan txakur hori, pixka bat lasaiago egoten gure bizimodun, gure gizarten. Usaimena aipatu duzu, Xabi, eta zuen zerbitzuen artean, eziketarekin batera, trebakuntza ere badago, trebakuntza ezberdinak ere eskaintzen dituzu, eta usaimenarekin ere lotura duten zerbitzua badituzue. Bai, hor gaina gure, gustoko ditugunak, azken batenenik bai, naiz instruktorea, salvamento reskate, txakurrekin indakoa, orduan, horren bitartez, bai, mantrailin, detekzioko zeak eta usaimena asko lantzen dugu. Azken baten gaina, ni hasieratik kontura unitzelako, oaina ikaudeten bezala, ez? Txakurrek usaimenakin deskubritzen hasten denen mundue, ikusten dezu jarrera aldatu egiten dela. Eta orduan, bai sortzen die pixka bat, txakurrek baliogarri sentitzen die, gurekin lasaiago goten die, eta zure baita gitzen zea, askotan ez den bezala petxue hazi jentzaizu. Sujetadore pare bate hazi, seguro. Beraz, zuek ere lantzen dituzue, edo entrenatzen dituzue txakurrak, erreskateetan eta ibiltzen direnak. Hori da, bai. Egiten ditugu azkenen talde desberdinek dauzkeu, eta behintzete, oantxe bertan egizan, iniziazioko prozesu bat egiten daula. Zor lehena osan duzu bezala, azken baten txakur eta binomio bakoitzak, txakur eta jabe bakoitzak, beak eraberki barren dauke ze puntu arteko rekorrido hain. Eta hotela ere, hotel zerbitzua ere eskaintzen duzue. Ez dakit, horrela gero eta gehiago erabiltzen den zerbitzua da, esan dugu, ustez gero txakur gehiago dagoela ikusten da, gero eta txakur gehiagorekin ikusten dugu jende, gero aipatuko dugu hori bukaeran pandemiak zer eragin izan ote zuen horretan, hotelak funtzionatzen du, ondo funtzionatzen du? Hotelen beti dau txakurre. Azken baten beti funtzionatu izan duen gauza bada, baina zuk esan dezun bezala, baina azkenengo urtetan geozta gehiago dau. Egia da, geoz eta txakur hotel gehiago daudela, baina, ez da barazoiz, geroz eta txakur gehiago aurkitzen die, eta horazken baten guk daukauna da, azkenen urtek eaman gaitu pixka bat ezagunegok izatea, eta guk ez zeu baldintzaik jartzen edo zein txakur hartzen da, orduan, txakur hotel gehienetan egiten dute kiebrantzeko pixka bat, eta bildurtik dienak edo agresibok dienak edo ez dituzte hartzen. Orduan hor, badau, nitxo antzeko bat, guri, nahi etzai gustatzen txakur bat ekoskaitea, baina nahiago txakur horri zerbitzu bat eman. Orduan azken baten bai onartzen ditugu, eta bai oten di hor denetik pixka bat. Esan dugu, pandemia,
Pandemian askotan entzun genuen esaldi izan zen, Xabi, txakur bat ekarri dut etxetik atera alizateko. Bai, da nahi galdetu itzen ziaten, ezin diazutzi txakur bat aste pare baten ateatzeko? Bueno, horre pandemik ekarri zona zan, lehen hau igual inoiz planteatu etzon pertsona batek, txakurrek hartzea planteatu etzon pertsona batek, txakurrek hartzea. Eta horre ezkenen sartu ginen, eta oa indikan geroz eta hundigoa egiten dan pelota bada, igual, oso konstiente, txakur bat zer dan, oso konstiente ez dan pertsona askok txakur bat eukitzea. Horregatik ikusten diak aurre honen, pixka bat erokerik dien situazio kalen. Baina bai, bun bat ikeragarri hontzan, eta lehen hau nere ustez behintzen pertsona batek, txakur batek hartzeko informatu egiten zan, bazekin zertzan, bazekin aldatu inbertzitzaiola bizimodue, eta presio hortako. Pandemitakero, jendek nahi dona da, baina gure gana jaman, eta quiero que deje de mear en casa, y quiero que deje de tirar, tan izan ez, etorri mendik ordu pare batea, eta ez da ingo du. Ez da hori, prozesu da, eta hori jenderi aztu intzaio. Ze garrantzitsua jakitea, ez? Zer den txakur bat izatea, txakur bat izan aurretik, eta hortarako behar dezu, informatu txakurra duen gertuko norbaitekin behintzat ikusi zer den, ze ardura suposatzen dituen. Pandemia ipatzen ari zinetan, nik gogoan dut pandemia garaia itan, baina ez kalera ateratzeko, nere nerabe zaro eta gaztaroan txakur bat izan nuelako, 4 urtez. Pixkate bizimodu aldaketat ere denoi sortu zigun pandemiak eta igual txakur bat eta gainera adut lagunen bat txakurrak ezten dituena eta pastor alemanak gustoko ditut, dena kuadratzen zuen. Joan inteken haren bila eta aukeratu txakur bat eta baina gerora ondo aztertzen hasita zen, nik badaki zerren txakur bat izatea. Eta nire momentu ontako bizimodu honek ahalbidetzen aldi txakur bat izatea eta txakur horrekiko jabe funtzional bat izatea. Hori da. Eta esan, oso ondo, txakurri gabe biziko zea majoze, ez dago, ez zara gai, eta badakizu zer den hori ez, eta uste dut askotan hori ez, zaila dela jakitea, eta jakin egin behar dela, uste dut, inor pentsatzen ari baldin bada, txakur bat bere ganatzea, bere bizimoduan sartzea, lehenago, behar lukela, ondo jakin, ondo ikertu, ze suposatzen den txakur bat izateak ez? Dudai gabe, ze gaina, nahi gaina gehienak etosten zaizkitenak eta galdera egiten pentsatzen dutenik esan bar dietela baietz. Hartzeko txakurren, eta ez da, hola, azken batenen nik dena izaten diten bezala da, euki kontutan 14 urteko izaki bat euki behar dezu, zure responsablea, zuzeana bere responsablea, eta egunerokotasunen bere beharrak asetu behar dauzkezu. Orduan, hori gorra da, gauza positibiko dauzkela, ikeragarrizko gauza positibiko dauzke, baina baita da, zuko antxe bertan esan dezun bezala, zuzea responsablea, eta jendea aztu egiten da. Ez jarraituko dut, juerga berdinek botatzen, bidai berdinek egiten. Eta azte burun, furgonetakin, eta baina txakurra etxen da. Ezin da, ezin da, eta hori jenderi aztu intzaio, bai. Eta etxeko bizimoduaren eredu batzuk ere, bai, ume txikiak etxean balin badaude, nola ze jarrera ditugun umeekiko, edo gauza asko ekuazioan sartu behar dira, eta txakurra, etxe batean gainera, bat gehiago izango da, eta interakzio guztietan parte izango da, eta ondo pentsatu behar da, eta behin ondo pentsatuta ere, gauzak ondo erabaki, eta espalin badakizu, erabaki hoiek hartzen lagunduko dizun, norbaiten gana jo, hemen ari gara Xabierrekin, baina hasieratik, ez arazoak datu zenean, eta gauzak okertzen direnean, eta... Bai, hori izaten da pixka bat. Ezkenan jendeak pixka zentzuz jokatzeko, gero beste kasu bat baita gertatzen da asko, hori, jendek igual, eskenik eukide txakurre, txikitan, baina zuk segurasko, kasu askotan behintzet, igual, jolastuko duen txakurrekin, baina igual zure gurasok ez izuen. Orduan, igual, ez dakizu ezik eta prozesu hori nola dan. Eta holako kasuk pilo bat ikusten die. Baina niretzako da, baina esan dezun bezala, zentratu pixkat, eseri, lasai, hartu pros y kontras esaten da bezala, informatu, eta gero, logikamente gauza positibo pile bat dauzke. Zentzu horretan, errealitate belarrondo asko eman dizkiozu jendeari, hau da, zure gana joan dena, nik Xabi karne dut horrelako txakur bat, eukitzoko etxean, eta zuk ametsak desereiki dizkion jende asko dago? Bat baino gehiago desde luego, bai, hor gaina esken nahi, aparte amorrazio pixkat ematen dena da, lehen hau komentatu duten bezala, ez nik ekarri bardet pastor del Kaukaso bat. Zergatik, ikusietelako interneten... Otxuen aurka ikaragarrizko defentsa indarra duela, eta haren matraiezurrak mastinarenak baino indar gehiago duela, eta... Hori da, eta nire oso politxe, eta nun sartu behar dezu bitxo hori. Karo, eta olako gauza pilo bat daude, eta pastor australianokin baita, eske oso inteligentek die, ja. Baina zu kartalde bat eosin nahi dezu, o zerbait,
Karo, eske badaude, eta nik olako behintzet jenderi, bai, komentatu izan dizkiot. Desente, bai, zentratu, ikusitu, karri malinoiz bat, edo border collie bat, edo auskalo ze energia altuko txakur bat, zoieko zada bat die, logiko, baino beraien bete beharrak asetzen marin baituzu, karo. Zentzu horretan, akaso norbaiti mesede ere, bai? Alpresa marra dena sofatik altxatzen ez den norbaitentzako, bintzat zerbait egiteko aitzaki ere. Dudai gabe, alde hortatik, bai, baino. Bai. Kostatu egiten zaio jenderi sofati altxatzea, Bai, zalantzari gabe. Eta gura urte garai honetan akaso oraindik eta gehiago. Xabi Arrese esan dugu, kangune.eus webunean entzuleek zuek eskaintzen dituzuen zerbitzuen inguruan informazio gehiago izan nahi baldin badute, hortxe dute guztia eskura. Eskerrik asko, bigarren kafera hurbiltzeagatik eta txakurren eziketa, txakurjaben eziketa eta inguru gai honen inguruan dagoen guzti honen inguruan argi gixago jartzeagatik. Eskerrik asko zuei, gomindatzea gatio. Ondo segi? Berdin. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostialdea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Gaur egun, sare sozialen bitartez, gure eskura dugu bila gabiltzan hori. Naiz irratian ere, aukera hori eskaintzen dizugu. Jarrai gaitzazu Facebook, Twitter eta podcast plataformetan. Musika, kultura, kirolak, informazioa eta askoz ere gehiago topa dezakezu gureetan. Jarraitu gure Twitterreko kontua eta sakatu Facebookeko orrialdean agertzen zaizun atsegin dut botoia. Naiz irratia, sare sozialetan. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Ainda te lembras de mí, ainda sabes de onde eu vi, que sou esta que aquí estou. Diz-me no meu olhar triste que alguma memoria existe. Gorren dantzalekuko ispiluetan begiratzen naiz, bala zauriak zenbatzeko. Fusilatuen memorian lotxaren zelairik ote dagoen galdezka. Damu arantzen zedarri bustietan arnaz beroak izenik gabe, errezituztelako azalean sartzen diren bizkarroiak, gizakiak gorputz izateari utzi, gorpu izan da osteltzeko. Isiltasuna nagusitu da eztabaidaren belarrietan, gardentasuna oraindik koagulatzear da. Por favor, alguma coisa o que for. Esaten dute gerra guztien biktima nagusia egia dela. Poetikoki ez zait planteamendu desagokia iruditzen. Abesti baterako ere tamalez, kontzeptu ederra da. Baina zaurietara joan da, odolera joan da, hitzen poesia gainetik enduta, gaur, azaroaren 25. atarian, gerraren biktima nagusia emakumea dela esango nuke. Onde cresci, mãe. Cuerpo de mujer, peligro de muerte, esaten zuen Rita Laura Segato, argentinar antropologoak, Ciudad Juarezeko feminizidioan kasuan egindako ikerketa lanetan. Baina esaldi hori erabili daiteke Mexikon, Kongon zein Ukrainan. Desberdintasuna eta emakumeen aurkako indarkeria egiturazko arazo bat da, gerretan mugarik gabe areagotzen dena. Duela urte batzuk, Oxfamek
Irakeko, Yemengo eta Palestinako kasuak aztertu zituen txosten batean, eta ondorio orokor bat atera zuen. Gatazketan emakumeak zigor gehigarria jasaten duela, baina aldi berean sendotasun eta erresilientzia handia erakusten duela. Siempre que me acuerdo de algo, siempre lo recuerdo. Pasaden astean, hitz egin nizuen RTV-ren proiektu berriaz, El País de las 6.000 fosas. Mapa interaktibo bat aurkeztu berri dute, Gerra Zibileko 6.000 ubiri buruzko datuekin. Paula Guisadok, proiektuaren koordinatzailetako batek azaldu duenez, Espainiar estatuan biztanle bakar bat ere ez da bizi, ezkutuko ehorzketa horietatik 50 kilometro baino gehiagora. Batzuetan biktima bakarra dago, eta beste batzuetan 3.000 baino gehiagoren aztarnak topatu dituzte, Malagako San Rafaeleko hilerria kasu. Historia batzuk aztertzen aritu naiz, eta emakume batzuen izenak ekarri nahi izan dizkizuet. Oh, meu dulce coração. Bigarren Errepublikak emakumeentzat gizarte berdintasun handiagoaren itxaropena abian jarri zuen. Errepublikak emakumeen botoa, eskola mistoa, ezkontza zibile eta dibortzioa ekarri zituen. Lanean, benetako berdintasuna lortzeko aurrera pausoak emateaz gain. Maria Domínguez Remón izan zen aurrera pausu horren adibide, kazetaria eta politikari sozialista 1932an izendatu zuten Zaragozako Gaiur herriko udaletxearen buru izateko, eta Espainiako historiako demokraziako lehen emakumezko alkatea bihurtu zen. Opiniones de Mujeres liburu argitaratu zuen 1934an eta bertan, bere lehen senarraren tratu txarrak kontatu zituen, eta itxaropentsu agertu zen etorkizunera begira. Emakumea errespetatua izango da. Adiskidetasunez hitz egin ahal izango du gizonarekin, bere kidearekin, haren berdina izango delako. Politikan aktiboki parte hartuko du, bere eskubide zibilak erabiliz. Eta gaineratu zuen. Borrokan zehar erortzen bagara, gure atzetik datozenak guk utzitako arrakala beteko dute. Baina guk, kontzientzia lasai dugula, eroriko gara. Estatu kolpea gertatu zenean, Maria bere herrian babestu zen, Aragoiko Pozuelon. Oharkabean pasatuko zela pentsatu zuen, baina etzen ala izan. 3 egunez sartu zuten kartzelan, eta ez Osaba Izebek ez inork ezin izan zuen salbatu. 54 urte zituen exekutatu zutenean, 1936ko irailaren 7an. Haren gorpuzkiak 2021 identifikatu zituzten. Gurera gerturatuta ere, biktima ugari topatzen ditugu. Josefa Goñi eta bere familiarena ez zaigu berehala ahaztuko. Nafarroan, Gazteluko Legarreako leizean, Arantzadi Zientzia Elkarteak hainbat gorpuzki aurkitu zituen. 10 bat eta bere seme-alabak. Sagardia Goñi familia zen. Pedro Antoniok, Juana Josefak eta bere 7 seme-alabek osatzen zuten familia. Pedro Antonio eta seme zarrena, Jose Martin, frontera joan ziren 1936ko altxamendu militar eta gero. Ez dago jakiterik behartuta edo borondatez egin zuten, baina testigantza ugarik diotela ez zutela bere borondatez egin. Ama eta beste 7 seme-alabak Gazteluko herrian bizitzen geratu ziren. Ondorioztatzen da, beste familia batzuekin batera, herritik bota zutela Josefa, eta beraz, herritik gertu zegoen mendiko txabola batean kokatu zela bere seme-alabekin. Antza denez, 36ko abuztuaren 30ko gauean, herriko pertsona batzuk familia bagitu eta Legarreako leizera eraman zuten, eta hara bota zituzten artean bizirik zeudela. Juana Josefa, haurdun zegoena, 16 urteko Joakin,
12 urteko Antonio, 9 urteko Pedro Julian, 6 urteko Martina, 3 urteko Jose, eta 18 hilabete besterik ez zituen Asunción. Bi hauek El País de las 6.000 fosas webgunean topa daitezke. Baina ez da memoria historikoari eskainitako webgune bakarra. Eba Mainez fotokazetariak argazki erakusketa, liburu bat eta webgune bat sortu ditu, fusilatutako senideen bila ari diren 60 emakume baino gehiagoren istorioekin. Ikerketa honek emakumen trauma, erresilientzia, identitatea eta memoria ikustarazten duten memoria historikoari buruzko genero begirada izan nahi du. Guardianes de la memoria izana du. Terrer de Paterna, Espainiako paredoia deitua, izugarrikeriaren txokotzat hartzen dute adituek. 1939ko apiriletik 1957ra 2238 pertsona fusilatu zituen frankismoak, oraindik zutik dirauen horma baten parean. Fusilatutako pertsona horien atzetik, oraindik bilaketa lanetan ari diren emakume ugari daude. Emakume horiek memoriaren zaindari bilakatu dira. Laura Martín Díez, Cementerio de Paterna. Pedro Simón Llorente, bisabuelo, fusilado el 18 de enero de 1941, fosa 113. Dejó viuda, 2 hijas y un hijo. Mi familia y yo somos de un pueblo pequeño de Burgos que se llama Palacios de la Sierra. Mi bisabuela Verónica era una mujer de carácter y muy trabajadora. Pedro Simón Llorente birraitona, 1941ko urtarriaren 18an fusilatua, 113. hobia. Alarguna, 2 alaba eta seme bat utzi zituen. Bere biloba batek horrela kontatzen du. Gure familia Burgosko herri txiki batekoa da, Palacios de la Sierra izenekoa. Verónica Birramona oso emakume langilea zen. Berak bakarrik zekien senarra preso egontzela eta gero Valentzian fusilatu zutela. Epaiketa bat egin zioten errepresalatu baten emazte izateagatik. 5.000 pezetako isuna jarri zioten eta jabetzak kendu nahi izan zizkioten. Bere hiloean apaizak galdetu zion ea barkatzen zien bere senarra hil zutenei, eta berak uko egin zion horri. Beraz, apaitzak, ez zuen baimena eman emakumea lurperatzeko. Egun batean, Burgoseko errepresalatuei buruzko liburu bat aurkezten zuen historialari bat etorri zen, nire amonarekin hitz egitera. Eta berak etxetik bota zuen. Ni aurkezpenera joan nintzen eta liburu erosi nuen. Eta horrela, nire birraitonaren historia ezagutzen hasi nintzen. Amonarekin hitz egiten saiatu nintzen, baina berak eskatu zidan ez bilatzeko ezer. Bizitza osoa zeramala, gertakaria ahaztu nahian. Era Bernardo Caballero García i vivia a Carlet. Va ser afusellat el 18 de gener de 1940 i soterrat a la fossa 113 de Paterna. Vaig a parlar en nom de la meva tia, Flora Caballero García, germana de Bernardo i de mon pare. Jo era l'ullet dret del meu germà gran. El meu pare i ell eren del Casino República. La meva tia era molt beata i tenia un Bernardo Caballero García, neba, 1940ko urtarriak 18an fusilatua. Fosa 113. Horrela kontatzen du, bere arreba batek. Anaia zaharrenaren eskuin besoan nintzen. Aita eta anaia bando errepublikarrekoak ziren. Nire izeba oso fededuna zen, eta paiz bat zuen ezkutatuta Valentziako bere etxean. Familia osoak ezkutatu eta babestu egin zuen. Nire anaia ezkondu egin zen eta handi gutxira gerrara bidali zuten. Itzuli zenean fusilatu egin zuten. Alferrik izan zen izebak apaizei indultua eskatu izana. Bere fusilatzea bidegabekeria handia izan zen eta nik ezin izan dut inoiz ahaztu. Gerraren ondoren, gerra are okerragoa igaro genuen. Nire ama kartzelan sartu zuten fusilatutako seme bat izateagatik. Gu bizi ginen etxetik bota gintuzten eta izeba batek hartu gintuen. 13 edo 14 urtez biltegi batean bizi behar izan genuen. Eskolan beste umeengandik banatu egiten gintuzten gorriak izateagatik, eta ez ziguten haiekin jolastokian jolasten uzten.
iraindu egiten ginduzten kaletik. A mi bisabuelo, Miguel Galán Domingo, lo fusilaron el 23 de octubre de 1940 y lo enterraron en la fosa común 128 de Paterna. A mi bisabuela Presenta, su mujer, le quitaron la casa y se la dieron al terrateniente que lo denunció. Este era un noble al que mi bisabuelo, que era alcalde republicano, había evitado que lo mataran durante la guerra. De hecho, en la losa que había sobre la fosa común, la familia escribió: le fue arrebatada la vida porque le molestaba a alguien. Mi bisabuela tenía 50 años cuando lo fusilaron y ya vivió para siempre de luto y con penurias económicas debido a la multa que le impuso el régimen, de 600 pesetas, una fortuna para la época. Yo me entero de todo esto porque conozco por casualidad al sobrino de... Miguel Galán Domingo, birraitona, 1940ko urriaren 23an fusilatua, 128. hobia. Alargun bat utzi zuen, 3 seme eta 6 alaba. Nire birramona presentari etxea kendu zioten, eta nire birraitona saldatu zuen jalorjabeari eman zioten. Noble bat zen, nire birraitonak alkate republikarrak gerra garaian hil zezaten saiestu zuena. Nire birramonak 50 urte zituen fusilatu zutenean, eta betiko doluz eta nekez bizi izan zen erregimenak ezarritako 600 pezetako isunaren ondorioz. Garai hartan dirutza bat zen. Pudo morir en una guerra no ganada. A veces me pregunta por ti. Nik horren guztiaren berri izan dut kasualitatez ezagutzen baitut lurjabe horren iloba. Berak dionez, herrian osaba lintxatzea saiestu zuten oso estimatua zelako. Etxera iritsi eta 80 urteko amonari kontatu nionean, sumindu egin zen, eta hor kontatu zidan aitonaren historio guztia. Hori, duela 20 urte izan zen. Ordura arte, desmemorian bizi nintzen. Vencidos nunca regresaron de su exilio interior. Ni un momento, ni un recuerdo para los que perdieron, los que construyeron. Hauek guk hautatutako istorio batzuk baino ez dira. Esan bezala, Guardianas de la Memoria webgunean beste 60 testigantza topa ditzakezue, eta RTV-ren El País de las 6.000 fosan, 100 eta 100. Animatu nahi zaituztet, kuskuxea atzera. Izan ere, asteburu honetan, Magdalini Fitili ikertzaile greziarrari irakurri diot, memoria feminizatzeak eskuin muturraren aurrerapenaren aurka borrokatzen laguntzen duela. Beraz, egin ditzagun memoria ariketak paradoxikoa dirudien arren, gure ondorengoei zor diegu eta. Tratan de convencerle, abuelo, las explosiones han terminado. Pero cuando salí a la calle, Madrid parece bombardeado. Y les gritos en los muros, gritos contra los que luchó. Y personajes de rostro oscuro que le inculcaron el terror. Entzuleok, horrelako hasia da. Arnasa nolabait eteten duten testigantzen sorta hau eta goiurik erreportaje honetan ekarri diguna. Goizeko 11:40 izango dira segituan Ismael Serranoren Albando Vencido kantua ari garantzuten, hain zuzen eren gerrako galtzaile haietako bati, kalera atera eta galtzaile betirako izango den gizon bati, aitonari idatzitako kantua. La Memoria de los Peces diskoan biltzen da, eta sarreran entzun dugun organ hori gainera, Donostian dago grabatuta. Dena aurrengo minutuetan Ismael Serranoren kantu honekin eta aurrera egingo dugu guardiko 12 bidean. Que callen aquellos, los que firmaron pactos de silencio. Tratan de convencerle, abuelo, las explosiones han terminado. Pero cuando salí a la calle, Madrid parece bombardeado.
inescritos en los muros, gritos contra los que luchó y personajes de rostro oscuro que le inculcaron el terror. Y un día, sin darnos cuenta, el viejo con sus historias se consumió. Y en la memoria de su nieto solo una huella, un leve borrón de aquella lejana batalla donde pudo morir en una guerra no ganada, donde lucho por ti, donde lucho por ti. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Aizu, baltzenekien oraindik ere hipoteka gastuak erreklamatu daitezkeela? Etxe bizitza bat erosteko hipoteka bat sinatu bazenuen 1995ko urtarrila eta 2019ko ekainaren artean, jar zaitez gurekin harremanetan eta erreklamatu alizateko behar duzun dokumentazioa zein den esango dizugu. Informa zaitez, konpromisorik gabe. Emma abokatuak, 611-411-868. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, galdutan abil. Zenbat egun geratzen dira Durangoko azokarako? Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, 10. 11 egun. Bostean hasten da. 11 egun Durangoko azokasteko. Bai. 11 egun. Eta guan egongo gara entzuleok. Ara? Bueno, kantu honekin goza berezi gertatuko da bide batez. Sorpresan egongo gara. Bai, eta gainera Naiz Irratiaren webunean zuzenean ikusi halko gaituzue. Ez oiko moduan. Ni bizkarrez. Osea, dotore jantzi bergara? Bai, beraz, entzulen artean norbaitek kamisetaren bat oparitu nahi badigu. Bueno, kamiseta igual jertxeako beto. Jertxeren bat oparitu nahi badigu, uste dut momentua dela. Durangoko azoka dela xira eta zapatak Gore-Texen Fashion Weeka. Bai, gero ez dakizu inoiz gertatuko dem, urteren batean egoizear izan dugu, baina orokorrean... Noiz. Bai, baina egoize izan genuen. Ez dut gogoan. Bain. Oraintxe, gauzat esango izuet, Seguraldi dago Durangon oraintxe. Durangon ez, Durangoko azokako egunetan. A ber, gaur, euria. 6 gradu. Ederra sorpresa izu. Bertan izango dira hainbat eta hainbat nobedade, hainbat eta hainbat kontzertu, eta guk horietako batzuk behintzat, kontatuko dizkizuegu. Esaterako, lehenengo egun hortan, ostirala da, Ostirala. Ruper Ortorikarekin izango gara. Haze disko atera duen, Ara? Oso disko ederra. Zein gehiago izango da gurean? Alain Agirrekin nengo gara. Ara? Jon Arretxerekin ere bai. Ara? Ze gustora ibiliko zareten, Oso arratxezaleak zarete zubiok, Bai. Ture zalea gara, ture zaleak. Neomatarrekin ere bai. Diskazo, Kriston diskotzarra egin dute. Neomaktarrek eta bereiek ere gurean izango dira. Eitxirekin, pasaden urtean, lehen urteko Parranda azokan, parranda da genuen, eta parranda horretan QR bat eman zigun. Esanez, disko bat prestatzen ari zela, eta ez dut gogoan oso ondo QR horretan zer gertatzen zen. Agian singela, agian bideoklip bat zerbait banatu zigun. Oraindik lana uste dut etzuelako eskuartean.
Baina, bueno, urte bat pasada eta urte honetan, denbora izan du eta argitaratu du lana, kontzertuak ematen aritu da eta gurean izango da. Gurean izango da esaterako Maitena Iarramendi. Baita ere. Mugan taldekoek zuzeneko eskeniko dute, beren zuzeneko diskoaren defentsan. Hori da. Grabatu zuten, Añorgako zinean, alaxi izena du, ezta? Bai. Añorgako zinean, bai. Eta disko zuzeneko hori ere aurkeztuko dute. Kontua eta... Jotzen ariko dira ahotsenean, baina arratsaldez uste dut. Ze aurten berrikuntzetako bat da, gauetako kontzertuak berreskuratu dituztela, eta 11:00 aldera edo egongo direla kontzertu batzuk. Bai, bi egunetan uste dut, ez? Bai, bi egunetan. Gero esaten da Durango ez dela soilik parranda, baina... Parrandak pixu bat dauka. Pixua hori da. Asko urrungo gunean bereziki. Bai. Uxu Alberdi ere gurean izango dugu. Esne berriketan bere lan berriaren inguruan ariko zaigu Elgoi Bartarra. Eta bigarren kafean izango dugu. Juli ezagutuko dugu. Juli ez dugu inoiz elkarrizketatu eta diskoa aurkeztuko du. Beraz, antxe egongo da eta elkarrizketatu egingo dugu. Bueno, eta gero antxe ere gertatzen dira horrela gauza kuriosoak, batean agertzen da gure lagunen bat esanez, izue, 5 minutu dauzkazute kontatu nahi dizuet nire liburu berria hau zertan den, edo topatzen dugu ezagit, badakigu adibidez ETS-etarrak ezin ditugula beraien erakusmaitik atera, han egongo direlako sinatu, agian ingurutik buelta bat emango dugu ikusteko zei jara mota dauden. Ziurrenik gorka horbizu ere gurean izango dugu. Bera ere sinatu biliko da, baina momenturen batean lapurtuko dugu. Eskumuturrean tendinitisarekin. Sinatzeaz. Ze gehiago egingo dugu bertan? Ezagit, oraintxe bertan jaso dugu e-mail bat, esanez, Arkaitzkanok, biziri dago? Novela berria aurkeztuko duela ostiral honetan. Biziri gutxi zenuten? Silueta izenekoa, eta ezagit, Durangoan egoteko asmorik baduen Arkaitzkanok, baina agian... Durango kazoka Arkaitzkano gabe ez da oso Durango kazoka, ez? Karo, horregatik, baina agian ere baitu egin beharko dugu oraingo honetan. Akatu benuen, eta orain baitu. Entzuleo gau guztia kontatuko dizuegu zuzenean, bideoz, alako... Nola dituko diogu? Ze streaming visuala egiten dugu. Streaming visuala egin zuen lehen Euskal Irratsaioare bagara. Dena esaten hasita. Baina Durango kazokan eskeniko dizueguna bestelakoa izango da. Nola baiteko, telebista saio batetik. Eta irratsaio bat eta telebista saio baten erdi-erdian egongo dena. Imanol González Gurrutxagak presta ditzala kamera guztiak, ze ara egitxiko gara errealizazio maileta guzti. Eta txatean jarri dute, nik kontatuko dizuet kotilleoa. Hori ere beharrezkoa da, Durangoko azokan saltxa asko egoten da eta. Entzuleo, 11 egun Durangoko azokarako, joango gara pixkana sekretutxoak eta gauzatxoak kontatzen, parrandan gurekin egon nahi baduzu ere, horretarako prest egongo gara, beti bezala, eta Julenek esan da bezala, pixua biharamunean izango duguna. Julen, goikotxe arbe gozo, datorren aste arte. Oiko egunean. Hori da. Goiurez izarandia bihar arte. Aio. Eta entzuleok, zuek plazar baduzu, bihar gu goizeko 10:05 hementsi izango gara, oraintxe informazioaren txanda, naiz irratian, gubagoaz, ondo izan, bihar arte. Keep calm and bigarren kafea.